Bederatzigarren ipuina. Belea eta azeria. Hitz labainetan gelditzen direnak. Lostatutak itengo dute. Ona zer dion ipuinak. Bele batek oztu zuen behin leiho batetik gazta, eta eraman zuen arbola gainera. Bezekoen azeriak eta durra zeion espainetatik gazta jan nahiaz. Zerbait aterako asmoz esaten dio arbopentik. Hoi ez da gari ederra, ez dago zu bernik egodunen artean. Zu beltxaunak argi egiten du, zenbat eta zaharrago, hainbat eta ederrago. Eta norzu baino ederragorik gorputz itxuran, baina beste etxori zoinadurrak bezalakoa. Kantutako bazeinu bibegarro batek beste guztiak garrainutatu zenituzke. Arrotulik, bele eroa azeri askotako haren erauzi labainekin. Erakusteko bazekiela berak ere, birigarroak adina soinua jotzen. Ireki zuen mokoak kantatzeko asmoz. Oranon erori zitzaion lurrera, harrapatu eta alborratu zuen gazta. Osta jon zuen honek lurra, non harrapatu zuen etorkizunaren zain zegoen azeriak eta iez egin zion bere leizera. Jarraitu zion beleak eskatzen ziola bere gazta. Azeriak oinak harinka ziola erantzun zion. Ez da antzuentzat estia, ez da tontoentzat ere gazta. Ipuin honek adierazi nahi du ez aiela entzuterik eman behar hitz laban eta astingarriei. Gezurra darabileta Espainetan, gauden baino goratutago ipini nahi gaituztenak hitz ederrekin. Goitasun eta alabantza zaleak damo izango dutela azkenean. Sinestea emanaz asko jakinen berrinketei bada. Hitz labainetan ez ditu, buruak goregi ez igitu.